Ba, egun on, lehenik eta behin eta eskerrik asko gaur e, ona gerturatzeagatik. Gaur e, hemen ikusiko duzuen e, bezala Euskal preso politikoen zeniden e, ordezkaritza batekin e, bildu gara eta agerraldiaren e, arrazoi nagusia da ba, Euskal Herria Bilduk larun bat honetarako Bilbon deitua duen manifestaziorako deialdia egitea eta presoen e, gaiaz ez naiz asko luzatuko, gero beraien e, izenean belen aurreko txea gartuko du hitza eta bizka bat kokatu nahiko genuke manifaren e, zioa eta gaurko agerraldiaren e, ba, zergati, zergati hau. Azken asteetan Euskal Herria bildutik, ez, bizi dugun egoera sozioekonomikoari aurre egiteko, herri mobilizazioaren e, beharra hitz egiten e, ari gara. Alegia bizi dugun e, egoera sozioekonomiko ilun eta larri hau ba azpimarratzea ez dela hausasko egoera bat. Hau ondorio bat dela eta da ondorioa orain arte hemen hemengo agintariek aplikatu eta esarri dituzten politika publikoena. Politika publiko batzuk urteetan zehar gehiengoei barik ba, elite ekonomikoen zerbitzura ez, diseinatzeak ekarri duen eh, ondorio larria hain zuzen ere. Larun batean, eskerreko eta independentistak, soberanistak garen eh, pertsonak, bilboko kaleak hartuko ditugu mesu argi bat eh, plazaratzeko. Eta egungo egoeraren aurrean, etxitzen ez dugula adierazteko, adierazteko baita badagoela alternatiba bat, badagoela bestelako politika publiko batzuk beste modu batetara egiteko aukera ere eta aukera hori orain eta hemen 2008ko Euskal Herrian esker subiranistak, esker independentistak, Euskal Herria bilduk ordezkatzen duela esateko. Eta horrekin batera erakutsiko dugu ez gaudela prest etxean geratzeko. Esaten digute agintari politikoek, urkullu lendakariak esan zigun, datorrena ekaitza bat dela. Eta guk esaten dugu, ez ez, ez da ekaitza. Esan bezala da zuek orain arte aplikatu dituzuen politikak politiken ondorioa da, datorkiguna. Beraz, ez gara etxean geratuko, esaten digutenean ekaitza datorrela esan nahi digute, ekaitza datorrenean egiten duguna egiteko alegia. Egoteko etxean, egoteko geldik, egiteko isilik, eta hau, noiz noizbait, amaituko dela eta horren egoteko. Eta ez gaude horretarako prest. Kaleara aterako gara eta kalean nagusiki hiru kontu esango ditugu. Gerra gelditu behar da, ez dauka zentzurik eskalada militar baten aldeko autua egiten jarraitzea, aberastasuna banatu behar da, hemen sortzen den aberastasuna hemengo herritarren artean banatu behar da, eta esango dugu Euskal Herriak horretarako burujabetza behar duela. Burujabetza behar duela politika publiko bestelako batzuk egiteko eta herri bezala dagokigun etorkizuna ere hautatzeko. Baina guzti honen on, gainetik eta guzti honen oinarrian guretzat badago ezinbestekoa den beste beste aldarrikapen bat Bilboko kaleetan ere argi ustea eta Bilboko kaleetan aldarrikapen horri ere bere lekua, dagokion lekua egitea. Eskerreko independentistok, bain eta berriz esaten ari gara, herri honetan aurrera pausu benetaskoak eta eman behar direla bakean, justizian eta bizikidetzan. Eta herri honetan, momentu honetan, bakea, bizikidetza eta justizia bezalako kontzeptuek, beste gauza batzuen artean esan nahi dute, behingoz, behingoz, preso, esiliatu eta deportatuen hausiak behinbetiko eta integrala den konponbidea behar dutela. Alegia, presoen hausiari, esiliatuen hausiari, termino justuetan behinbetiko irteera bat eman behar saiela. Indarrean dagoen, salgu espetxe politikaren kapituloa, behingoz, itxi egin behar dela herri honetan, eta uste dugu, eskari hori gehiengoz gizarteak berak ere babesten duen eskaria dela. Azken denboretan, azken hilabeteetan, aurrera pausuak eman dira espetxe politikan. Guztiok ezagutzen ditugu eman diren e, urratsak. Baina honekin batera gauza bat ohartarazi nahi dugu. Aurrera pausu horiek posible izan baldin badira, izan da urte luzeetan, milaka eta milaka pertsonen determinazioari esker, preso politikoen zenideen insistentziari esker, eta rimobilizazioak hartu duen indarrari esker izan direla. Ba, amabian, larun batean, Bilbon, berriro ere, Euskal Herria bilduk, guzti hori maiganean jartzeko parada eskeni nahi du. Esateko, hemen badagoela espazio bat, hemen badagoela herri bat, Astú es Dena, eta Asquen Bururaño Jarraituco Duena, Erri Onetan, Justicia Alde, Baque Alde, eta Preso, eta Ieslarien, Escubi den Alde, Jarraituco Duena, eta Escari Gustio ere Bilbon, presente Egongoda, Asaro Aren, Amabian. Hoy aquí comparecemos junto a una representación de familiares de presas y presos políticos vascos para hacer un llamamiento para la manifestación que Euskal Herria Bildu ha convocado el 12 de noviembre en Bilbo. No me voy a extender mucho respecto a esta cuestión, ya que después de mí va a tomar la palabra Belén Aurrecochea, representación de los familiares que hoy están aquí. Durante las últimas semanas, Euskal Herria Bildu viene insistiendo en la necesidad de activar la movilización popular para responder ante esta situación socioeconómica que padecemos. Decimos que esta situación no es casual, no responde a un fenómeno meteorológico, sino que es consecuencia de las políticas públicas que se han venido adoptando durante muchos años en este pueblo, políticas públicas que se han diseñado al servicio de unas pocas élites en vez de para mayorías populares y trabajadoras. Saldremos los independentistas, las gentes de izquierda, las gentes soberanistas, el sábado en Bilbo para decir claramente que no nos resignamos ante esta narrativa que nos quieren imponer. Una narrativa que más bien quieren hacernos creer que responde a un fenómeno meteorológico, que es algo natural. Y decimos, no, no, hay otra opción hoy aquí hay otra opción se pueden hacer estas políticas de otro modo se pueden implementar otras políticas si sí hay mayorías en este pueblo para poder hacer otra serie de políticas y esa opción hoy y aquí representa a la izquierda independentista a la izquierda soberanista euskal herria bildu entonces no nos vamos a quedar en casa porque cuando nos dicen de que viene una tormenta lo que también nos quieren decir es que nos quedemos en casa quietos callados hasta que esta tormenta amaine. Y no, y no lo va a hacer. No va a amainar esta tormenta. Entonces, insistiremos, parar la guerra. No tiene ningún sentido persistir en una escalada militar que nos pueda llevar a un escenario que nadie pueda controlar. Repartir la riqueza. La riqueza que se genera en este pueblo debe ser repartida equitativamente entre los trabajadores y trabajadoras de este pueblo. Y Euskal Herria necesita soberanía, necesita soberanía política para poder adoptar otras políticas públicas y para decidir nuestro futuro que nos asiste como pueblo. Pero junto a toda esa lectura que hacemos del momento, creemos indispensable poner otra reivindicación encima de la mesa. Los independentistas de izquierdas, los soberanistas de izquierdas, venimos insistiendo en la necesidad de dar pasos efectivos en paz, en justicia y en convivencia. Y eso, hoy y aquí, quiere decir, entre otras cosas, que de una vez por todas hay que solucionar toda la cuestión de los presos políticos vascos. Toda la cuestión que concierne a los presos exiliados y deportados. Dar solución definitiva e integral a la cuestión. Y eso pasa también por pasar página en este capítulo que ya es demasiado largo de esta política penitenciaria de excepción. Es cierto, y todos somos conscientes, de que últimamente se han dado pasos en ese sentido, en el carril penitenciario. Pero que nadie se equivoque. Si esos pasos han sido posibles, ha sido porque en este pueblo durante años, durante décadas, miles y miles de personas han mostrado una determinación para que eso sea así. Por lo tanto, Euskal Herria Bildu, el 12 de noviembre, va a proporcionar otro espacio, va a proporcionar otra opción para que ese grito, ese clamor de la ciudadanía vasca se manifieste otra vez para que la paz, la convivencia y los derechos de las presas y presos políticos vascos ya va, eh, sea eh, solucionado de una vez por todas. Este Ministerio en Escargasco. Euskal Presoen Senideakara. Mar urte Marurtebaño Gueyago... Euskal presoen sakabanaketaren eta urruntzearen ondorioak lehen pertsonan pairatu ditugun pertsona berberakara. Gazte batzuk ez dituzte oraindik, aita eta ama aske ezagutu. Semea labakara, emasteak, gurasoak eta lagunakara. Ez dugu aukeratu, zenide izatea, baina erruz ordaintz du ditugu eta egiten jarraitzen dugu mendekuan oinarritutako politikak. La situación ha cambiado y la situación para los presos y los familiares es mejor. No cabe duda. Gracias a la implicación social, a los compromisos institucionales, al trabajo de agentes sociales, por efecto de la movilización de la sociedad vasca, parece que vamos cerrando este ciclo, el del alejamiento y la dispersión, el de la más cruel excepcionalidad penitenciaria. Y en la medida que vamos avanzando hacia un escenario... nuevo, nos parece adecuado sumarnos a esta ola de futuro, mostrar públicamente nuestro apoyo a esta movilización porque la nueva Euskal Herria lo será con los y las presas ya en casa. Berriro diogu, egiaztatu besterik ez du egiten, Euskal gizarteak bizikidetzarantz aurrera egiten jarraitu nahi du gehien bat. Memoriaren egunaren bespera honetan, aipatzekoa da, gainera gizarteak gatazkarekin zerikusia duten sufrimendu guztiak aitortzea nahi duela. Memoria poliedrikoa behar dugu. Eta euskal gizarteak uste du, presoen hausia bere eta bengos konpondu egin behar dela. Tenemos ya a la mayoría en prisiones de Euskal Herria, pero todavía faltan. Y la siguiente estación será la de nuestros familiares presos y presas, los deportados y exiliados políticos, en casa. No va ba a ser sencillo, Con el bloqueo que mantiene la justicia española a permisos y terceros grados, con la anomalía del doble cómputo de penas a quien han cumplido condena en el Estado francés y la venganza de la cadena perpetua encubierta vía ley 7/2003. Pero no nos van a tener mirando al pasado. Seguimos mirando hacia adelante, reiteramos nuestro compromiso por un futuro mejor para todas y para todos. El Río Nec, amaika mobilizazio egin ditu presoen eskubideen alde eta mobilizatzen jarraitu behar dugu. Urriaren sortzian, hainbat herritar batu ziren donostiako ilunben, etxerako bidean aurrera pasoa eginez, eta datorren urtarriaren saspian, Bilbon, betikolegez, manifestazio egiteko deia zabaldu da. Bitartean, azaroaren amabian, Euskal presoen hausia behingoz konpontzearen alde, Bilbon izango gara Euskal presoen zenideok ere. Abante, Bilboko kaleak betetzera. Azaroaren amabian, denok Bilbora. Gu bertan izango gara.